Gaurko egunen egin duguna da, goizan goizetik irakasleok eskolara etorri gara eta jantzien gara. Eta apaindu dugu eskola kandelaz eta kalabazaz. Eta aldez aurretik kalabaza hauek egin dire ustu. Umeak etxetik kalabazak ekarri ditu ez, ustu indauriez eta gero apaindu intzaurien eskolea bera. Eta gaur, kandelak eta sartu guz barruen, kandela pilo bat piztu dugu, eskola ilunpean itxi dugu, eta umeak eskola sartu duko prestagon gara, sustotxoek eta emoteko. Egonda gana ilun, persianak azitxite eta kalabazak hemen pasilloan. Dugu eskolan bat, markapaginas bat moduan, gazagozar batena. Sartu garenean klasera egon dira ematen sustok eta gero jantzi gara trapuzarrekin eta bazorratu gara. Mozorroak etxetik ikarte dituzen telasarrak egiten dugu. Ezin dira erosi mozorroak. Umeak telak eta etxetik ikarte dituz eta gero hemen bertan egiten dugu, zulotu, danon artean egiten dugu, mozorroak sortu, dekogun materialegaz eta. Eta gero umeak jantziten dire, eta gaur goizen egin duguna da, guk umeak beldurtute gero, musika ipini dugu, Mikel Laboan musika, bestea eta giroa sortu dugu, eta gero indaru tailerrak da. Tailertan egin dituez, saguzarrak eta liburuek eta horriek eta horri banatzaile bat egin daurie.